2011an eta apur bat promotoreak edo sustatzaileak izan ziren Osakidetza dela eta osasun publikoko arduradunek. Helburue jarri ginen kontaktuan, udalaren jarri ziren kontaktuan eta honen helburua azken finean zen apur bat osasuna baina arlo guztietatik eta arlo diferentetatik begiratuta sustatzea gure herrian eta aldara eskualde guztira zabaltzea. Ez bakarrik osasuna gaixotasun eza kontutan hartuna, ez eta baite habitoak edo horrako itxura osasun garrizek, ariketa fisikoak eta entornoak edo geure ingurukoak emoten duzkun babesa eta ze baliabide daukagozan eta horrekin kontutan hartuta. Horrela pentsatu genuen sare bat egitea, gaur egun badaukagu batzorde teknikoa edo zer da, teknikoa esan dugu, biltzen garenak apur bat honen martza pixkat emoteko eta hortik aurrera gero egin genituen bi aurkezpen bat eta tailer batzuk Astrako zerean, erekinean eta gonbidatuak eta asistentzia oso importante izan zen, inguruko eragile sozial, zein kirolak, zein elkarteak, banakakoa bai, gai honetan interesa daukan jentea etorri izan, parte hartu egan, eta horan tailer batzuk egin ziren. Tailer horietan mahai gainean jarri izan, zeintzu ziren jenteak gai honegaz gogoak edo jakin gurak edo kezkape bai,